Ju egin nuen bigarren aldiz eskura, nuen zalapartarik handiena atereaz, eta lepoarekikoi lotu nintzaien. Zer dio, galdetu zion sartu berriak, Gartxot izeneko mutilari. Txaflata lurrean zegoela ohartu nintzen. Makurtu, zapibeltza jaso, eta begia estali nuen. Ez duk denbora asko esnatu dela, katu puska sekulako harrapaturik bart. Ez diat oraintxe arte ezer galdetzeko egokierarik izan. Sartu berria inguratu zitzaidan. Kiratsaren esanera, lakari gorotzak mandozar baten uzkian hartua zuen bezperan ostatu. Saliz diat izena, musde Saliz, esan zidan adeitzu. Ez dakit zergatik, baina Salizen hitz egiteko erak ere mando bat ekarri zidan gogora. Izketarakoan hortz hotsak entzuten zitzaizkiolako seguru asko. Eta nik txanfarron, bilau txanfarron. Batxizek ere, adeitzu jokatu nahi izan zuen, naiz jakin Saliz ark ere laster egingo ziola jauzi lepora. Benetan harinatzaik batiz, esan zidan adeitzu artean ere, nire erantzunarekiko haserrerik erakutsi gabe. Nire borondatea irabazi nahi zuen. Batxiz toberak, ez zion berea ukatuko. Baita neu ere, esan nion. Zergatik nauk ni bilau xanfarron izango, musde briskot buhameak, musde Saliz bihurtzeko eskubidea badu.